Euskalgintzaren Kontseiluak dei egin die alderdi politikoei Nafarroan euskararen ofizialtasunaren eskaria aintzat har dezaten. Iazko abenduan Nafarroako euskararen legearen 26. urteurrenaren harira kanpaina bat abiatu zuen Euskalgintzaren Kontseiluak hizkuntzaren inguruan konplizitateak handitzeko eta euskara herrialde osoan ofizial izan dadila eskatzeko. 4 hilabete geroago, inoiz baino urrunago heldu da ofizialtasunaren aldeko aldarria. Herrialde osoko 206 gizarte eragilek bat egin baitute Kontseiluaren adierazpenarekin. Gaur aurkeztu dute agiria Iruñean Nafarroako Legebiltzarraren aurrean. Kaixo, eguerdion, 200 eragiletik gora egin dute bat Nafarroan euskararen ofizialtasuna eskatzeko manifestuarekin. Euskara Nafarroan ofiziala izateko eskaria egin nahi dute askotariko alorretan jarduten diren eragile ugarik eta manifestua sinatu dute. Nafarroako eremu guztietakoak, mendialdekoak, naiz herriberakoak. Euskara Nafarroa osoan ofiziala izateko aldarrian bat egin dute, biztanleek lurralde osoan herritartasuna berdintasunez eta bazterkeriarik gabe bizitzeko aukera izan dezaten. Gure eskuk eztabaida herritar bat abiatu du itsasargia proposamen politikoa oinarri hartuta. Josu Etxaburu bozeramaileak eman du honen berri. Itsasargia piztuko dugu. Irlanda, Eskozia, Katalunia, Galizia eta Euskal Herriko hainbat islari mahai baten bueltan hizketan jarriko ditugu. Lurralde gatazken konponbideaz eta baita ere herritarron aktibazioaz. Horretaz gain baita ere, aprilaren 22an azaroan hasi gendun prozesu bati bukaera emango diogu. Aipatzen ari naizena da itsasargiaren prozesua eta bertan euskal herriari eta euskal herritarroi gure eskuk proposamen politikoa azaleraziko zaie. Garikoitz Etxebarria euskal presoa goze greban dago bakartze egoeratik atera dezaten eskatzeko. Joan den astean lekualdatu zuten Etxeberria Zabaiako espetxera duein askotik. Zelda beste preso batekin partekatzera behartu zuten eta horri uko egin zionez bakartuta dute ordutik. Uko egin nion bikoizteari eta ondorioz bakartze egoeran daukate hostila diluntzetik. Hasieran patio grebaz salatu nahi izan duen egoera, baina artean konponbide arrazorik ez dakusa danez, goze greba gehituko diot apirilak 19 asteazken goizetik aurrera bakartze egoeratik atera eta kideekin elkar nazaten eskatuz. 80 jarduera baino gehiago izango ditu aurtengo Arabako jaien egitarauak. Apirilaren 23an hasiko dira Arabako jaiak eta maiatzaren 1ean amaituko dira Estibalizko erromeriarekin. San Prudentzio eta Estibalizko Andra Mariaren egunak ardatz, guztira 86 jarduera antolatuko dira.
Eguneko titularrak aipatuta heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Euskalgintzaren Kontseiluak dei egin die alderdi politikoei Nafarroan euskararen ofizialtasunaren eskaria aintzat har dezaten. Nafarroako 200 gora eragilek bat egin dute manifestuarekin. Berreundi gora gizarte eragile gatoz elkarrekin Euskara Nafarroa osoan ofiziala izan dadila eskatzera. Ofizialtasun estatusa, eskubideak errekonozimendua edo alderantziz, eskubide murrizketa eta galarazpenak ez baitira hizkuntzenak. Baizik eta haiek gorpuzten dituzten, haietan bizi diren, haietan diren herritarrenak. Ez gara gauza abstraktu ezari. Baizik eta milaka lagunen eguneroko autu eta bizitzetan eragina duten kuestioez. Ofizialtasunak ez dio inori eskubiderik kentzen. Ez dituenari aitortzen dizkio. Ofizialtasuna ez da ateak ixteko giltza bat, ateak zabaltzekoa baizik. Itsasargia izango da aurtengo gure eskuren dinamikaren ardatza. Eztabaida herritar batean oinarrituko da eta honen helburu nagusia gure eskuren datozen urteetarako norabidea adostea izango da. Gure eskuren hortzimuga edo azken helburua Euskal Herritarrok gure etorkizun politikoa libre erabakitzea da. Helburu nagusia itsasargiarena da eta izango da datozen urteetako gure eskuren norabidea zehaztea eta lanildoak zehaztea. Eta nik uste hor lan desenteko lan eta lan oso txukuna egin dala. Ze metodologikoki saiatu izan gara hausnarketa kolektiborako guneak sortzen, hiriburutan, eta eskualde buruetan eta bar. Gero, norbanako moduan, gure eskuren plataformatik, plazatik, bakoitzak bere ekarpenak egiteko aukera izan du, eta gero, eskertu behar diegu gainera, gurekin kafe bat hartzeko gonbitea onartu digutenak, eta euren kanpo begirada eskaini digutenak. Eta guzti horrek, osatu du bizka bat, itsasargia dokumentu horietan agertzen diran 11 atal diferente. Beti ere gogoratuz, duela 10 urte jaio ginala Fikoan, ez aldarrikatzeko, erabakitzeko eskubidea eta bai ostera gauzatzeko. Eta horregatik diot, gauzatzen dugunean hori bai izango dela zorioneko eguna, ze euskal gizarteak bere hitza eta erabakitzeko eskubidea egikaritzeko aukera izango du, eta horretan gure eskuk euskal gizarteari eta euskal herritarroi eskerrak eman eta agur esango dugu. Osasun publikoaren desegiaren aurka protestak egin dituzte sindikatuek Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hainbat ospitaletan. Beharginek bizi dituzten lan baldintza eskasak salatu dituzte eta Eusko Jaurlaritzako osasun sailari berehalako irtenbideak eskatu dizkiote. Horrez gain, Bilbon, Donostian eta Gasteizen osasun publikoaren aldeko herri plataformak larunbaterako antolatutako manifestazioetara joatera deitu dute sindikatuek. Osasun publikoaren desegitearen aurka protestak egin dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hainbat ospitaletan. Osakidetzaren egoera larria sohartarazi dute eta arazoa egiturazkoa dela gainera. Lan gainkarga izugarria, prekarietatea, hautaketa eta horniketaren prozesuak oso motelak dira eta garapen profesionalaren murrizketa mantentzen da. Eta bestetik herritarrek zerbitzuak galtzen dituzte. Guretzat hau onartezina da eta horregatik mobilizazioak egiten jarraituko dugu astero, maiatzaren 2 egun greba egin arte. Beharginek bizi dituzten lan baldintza eskasak salatu dituzte eta Eusko Jaurlaritzako osasun sailari berehalako irtenbideak eskatu dizkiote. Osasun sailburuak jarrera berbera mantentzen du. Alde batetik Osakidetzako langileen lan baldintzak ez du negoziatzen eta bestetik legebiltzarrean gure osasungintzaren eredua aldatuko duten dokumentua aurkeztu du inorekin adostu gabe. Bien bitartean, Mingen Zupiria Jaurlaritzako bozeramaileak Radio Euskadin sindikatuei leporatu die Osakidetzari buruz gezurrak esatea. Hala azaldu duenez, sindikatuen mobilizazio legitimoak gorabehera, lakoa osasun publikoa babesten eta bertan inbertitzen ari da, eta ez osasun sistema privatizatzen. Sindikatuen hitzetan baina, Osakidetzak ez du beste planik murrizketak aplikatzen eta langileak estutzen jarraitzea baino. Egoera horrela, mahai sektoraleko sindikatuek maiatzaren 18 eta 19 2 greba egun deitu dituzte mahaiaren blokeoa, egoeraren larritasuna eta sailaren konponbide eza salatzeko.
Horrez gain, osasun publikoaren aldeko herri plataformak Bilbon, Donostian eta Gasteizen larunbaterako manifestazioak deitu ditu. Lab, Steilas, Hiru eta Ene sindikatuak bildu dira garraiolarien azken lan istripuak salatzeko. SEA patronalaren aurrean elkarteratzea antolatu dute, 24 ordu baino gutxiagoan 2 garraiolari hil dira aste honetan Araban. 2 garraiolariak gogoratu eta omendu dituzte eta lan baldintza kaskarrek ondorio latzak dituztela eta heriotzak eragiten dituztela salatu dute. Unas noches que metí. Bi garraiolariak hiltzian goizaldera, ez? Bata goizeko orduetan, bestea goizeko 7:00. Eta ordu horietan lanean bazauden, atxeden hartzen egon beharrean, segurazki da, euren bezeroek, eura kontratatu zituzten enpresen presa edo presioaren ondorioz, ez? Eta, aspalditik ari gea salatzen sindikatuak, lan baldintza txarroiek ondorioa dituztela, ez? Eta kasu honetan bezala, aste honetan bezala, heriotza eragin dezaketela. Erdiz bizirik plataformak manifestazioa deitu du Iruñean apirilaren 22. Magnesitas Navarra enpresak Baztaneko Erdiz bazkalekuan egin nahi duen meategiaren kontra. Haren desadostasuna argi uzteko manifestazioa antolatu dute igande honetan Iruñean lurraren nazioarteko egunaren baitan. Klima larrialdiarekin batera, Euskal Herriko egoerare aztertu beharrean dago. Iazko uda lehorraren ondoren, nekazariak kezkatuta daude aurtengo uzta nolakoa izango den. Momentuz, Nafarroan urtegietako ur kopurua hoi baino 120 baxuago dago. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, batez beste, betetze maila 174koa da. Azken hamarkadatako bataz bestekoa baino 8 puntu baxuagoa. Lehen sektorea kezkatuta dago, ikus dezagun. Iazko urtea Europak historia bizi izan duen bigarren urterik beroena izan zen. Euskal Herrian ere kolpe gogorra bizi behar izan genuen, baina batez ere nekazari eta abeltzainek. Euren soroak euri faltan lehortean nagusitu zen hemen ere. Bada igaro berri den neguan ez da ere ez du euri asko egin, elurra ere gutxi. Aspaldiko negu lehorrena izan da eta apiril honetan ere bero egunak bizitzen ari gara. Hil honetan euria egin du baina gutxi eta datozen egunetarako ez dago prezipitazio handirik egoteko aurreikuspenik.
Honek zein bilakaera izango duen ez dakigu, baina lehorteak lehen sektora birpentsatze ezinbesteko egindu dagoeneko. Paisaiak ere aldatzen hasiak dira eta ur erreserbak maila kezkagarrian daude, eta egoera aztertzeko Eusko Jaurlaritza eta Foru Erkidegoa Espainiako erkidegoekin elkartu dira lehortaren mahaiko bileran. Nafarroan urtegitako ur kopurua ohi baino 120 baxuago dago. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan berriz batez beste betetze maila 176koa da. Azken hamarkadatako batez bestekoa baino 8 puntu baxuagoa. Hego Euskal Herriko urtegien mailak banan aztertuta Aiozekoa da maila baxuenean aurkitzen dena. Une honetan urtegi erdia baitago beteta. Esa, Ibiur eta Albina 160 daude beteta eta gainontzekoak beteago daude. Momentuz alerta egoera aktibatu dute Nafarroa hegoaldean, Ebroko ardatzak eskasia zantzuak dituelako, azken hilabetetako euri faltaren ondorioz, eta Irati, Arga eta Ega ibaien arroak aurre alerta egoeran daude. Egoeraren aurrean agintariek nabarmendu dute edateko ur hornidura bermatua dagoela, baina lehen sektorean zailtasunak izango dituztela aurreikusten dute. Testuinguru horretan nekazarien buru hausteak hasi dira, asko ere galdutzen ematen dute lehorreko uzta, eta datozen hilabeteotan zer landatu aztertzen ari dira. Energia berriztagarriak ditugu izpide orain. Euskal Herriko zentral eolikorik handienetakoa egingo dute Goizueta eta Hernani artean. Sustrai Erakuntza Fundazioaren arabera, proiektua enpresa pribatu batena da, eta Madrilen ari dira tramitatzen. Proiektuak aurrera egingo balu, Euskal Herrian erekitako parke eolikorik handienetako bat izateke. 100 megawatt inguruko potentziarekin. Goizueta, Arano eta Hernani artean tamaina handiko poligono eoliko bat jartzeko asmoa ezagutarazi du Sustrai Fundazioak. Eredu pribatu irabazizko eta antidemokratikoa inposatzeko saiakera berria dela iritzi dio, eta fundazioa gaineratu du proiektua Madrilen ari direla tramitatzen, azpiegiturak duen tamainagatik eta bi autonomia erkidegori eragingo dielako. Orain arte Euskal Herrian egindako parke eolikorik handiena litzateke, 100 megawatt inguruko potentziako instalazioarekin. Gaur-gaurkoz eraikita dauden zentral eolikoen potentzialako bi izango lituzke Urume Ibarreko mendietan eraiki nahi dituzten haizerrota horiek. Esan bezala Madrildik daramate proiektua, Espainiako gobernuaren baitan. Enpresak dagoeneko eskatu du sare elektrikoarekin batzeko baimena eta proiektua garatzeko berme batzuk zehaztu ditu. Behin horiek eginda jendaurren aurkezta geratzen zaie. Azpimarragarria da bestalde zentral eolikoa egin nahi duten udalerretako ordezkariek ez dutela proiektuaren berri izan. Ez dutearen inguruko informaziorik jaso, ez Hernanin, ez Aranon, ez Goizuetan. Azken hilabeteotan Euskal Herrian energia berriztagarrien poligono berrien proiektu kopuru ezoikoa ikusi da, batez ere eolikoen eta eguzki energia fotovoltaikoen proiektuak. Nafarroaren kasuan Sustrai Erakuntza Fundazioak kezkatuta agertu da proiektuen edapenarekin laborantzako eta biodibertsitateko milaka hektarea galtzen ari direla nabarmenduz. Testuinguru horretan salatu du Urumea Ibarren egin nahi den parke eoliko handi hori diseinatzeko tenorean ez dutela plangintza demokratikorik egin, eta ez dituztela gizartaren premiak aintzat hartu. Nola antolatu eguneroko joan etorriak, nola arindu edota nola ordezkatu nekazaritzako eta abeltzaintzako industria eredua, nola sustatu lurraldeen arteko orek handiagoa, nola birplanteatu industria eredua, nola hartu enplegua eta erreprodukzio lanak banatzeko neurri erradikalak, eta hori guztia biodibertsitatearen eta ekosistemen zaintza eta babesa integratuz. Emakumeek zeledon gorpuztu ahalko dute. Horrela adierazi du Gasteizko blusa eta nesken batzordeak. Gorka Ortiz de Urbina nork ordezkatuko duen erabakiko dute, eta adierazi dute 5 urtez, bai neskek eta bai blusek zeledon izateko aukera izan ahalko dutela. Blusa eta nesken elkarteak aho batez onartu du zeledon berria aukeratzeko prozesua. Gorka Ortiz de Urbina azken aldiz izango da zeledon eta 2024ko Gasteizko jaietan beste norbaitek jantziko du zeledonen txapela. Elkarteak Estibaliz Kanto Kultura Zinegotziarekin bilera bat izan zuen eta Gasteizko pertsonai mitikoa aukeratzeko prozesuaren ibilbide horria aurkeztu zion. Batzordeak, berdintasun ordezkariek, zinegotziak eta gaur egungo zeledonek parte hartu zuten bileran. Onartutako dokumentuak zenbait urratz biltzen ditu.
Besteak beste erabakiko duten eragileak nortzun diren, noiz hasiko da prozesua eta nola izango den aurkezpena. Horrekin batera zenbait bete behar zerrendatzen ditu. Kuadrilla bateko kidea izatea, EAeko hizkuntza ofizialetan zuzen hitz egiteko gaitasuna eta kuadrilla bakoitzak hautagai bat aurkeztuko du. Gainera, orain arte ez du inoiz emakume batek lekukoa hartu. Beraz, izan daiteke 2024ko Zeledon lehen aldiz emakumea izatea. Zaki dugu da, Zeledon pertsonaia izango dela orain arte izandakoa bezalakoa, eta barrutik doan pertsona edo izan daitekela edonor. Blusa eta Neska Komisioaren parte den edonor izan dezakela, errepresentatu dezakela Zeledon. Eta gaur egungo izenarekin, Zeledon izenarekin, jantziekin, eta bar. Aldatuko dena da, pertsonaia mantenduko da, eta aldatuko dena da, hori korpusten duen pertsona. Bestalde erabaki duten beste araua da ordezkaritza urteak gehienez 5 urtekoa izatea. Gauzak horrela, Gorka Urtiz de Urbinaren azken jaitziera urtengo jaietan izango da, eta litekena da, hemendik aurrera ibilbide hori emakume batek egitea. Eta dagoeneko aurkeztu dute Araba Euskalaz jaialdiaren bideoklipa Txek Elektrotxaranga taldearen eskutik. Ekainaren 11an ospatuko da Arabako ikastolen aldeko jaia Olarizun elkarrekin lelopean. Zerutik dator txingorra, utxi nahian enborra, eta nurtasun borborra gara ilantzak gogorrak, ogortu zure oskola, geroari begira, gotorleku da ikastola. Ekin euskaratik ekin, sordaletik ekin, elkarrekin, arau euskaraztekin, ekin euskaratik ekin, sordaletik ekin, elkarrekin, arau euskaraztekin. «20.000 especies de abejas» filma estreinatuko da gaur bertan zinema aretoetan. Esti Urresola zinemagileak egindako pelikula arrakastatsua izan da zenbait festivaletan. Zer kontatzen du pelikulak, Nerea? Esti Urresolak neska transexual baten istorioa kontatzen du. Eskolan jasaten duen giro zabarretik ihes egin nahian gogoz itxaroten du uda. Eta uda horrek bizitza aldatuko dio familia guztiari. ¿Eres médico? Yo no. Ellas.
Fant zinema jaialdia ospatuko da maiatzaren 5-tik 13. Bilboko zinemaldi fantastikoak 47 saio eskainiko ditu, eta Europa mailako 3 estreinaldi eta estatu mailako 4 nabarmentzen dira horien artean. Euskal zinemak ere bere lekua izango du bertan, film laburren sailean besteak beste. El Fant está de vuelta. Muchísimas gracias. La semana pasada, el domingo, David se cayó de un edificio. Desde la azotea de casa y se rompió. ¿Pero qué pasa? ¿Que no me cree? Ese tonito. Cuidado. El fantástico caso del golem. Mi padrastro le gustaba hacerse el chulo haciendo chapuzas en casa y con el martillo. Belarri bero bai esan websaioa estreinatuko du Ameka Telebistak apirilaren 26an kolpez kolpe saioaren barruan. Emisioa asteazkenero izango da bai telebistan eta baita sareko plataforma ezberdinetan ere. Webseriak Usue berezi hartua, Aitor Altuna eta Usue Amonarriz ditu protagonista. Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan, Belarribero bai esan. Usteet gaurko lanak egin ditugula dagoeneko. Gaur kobratuko dugu? Ez da diruek? Belarribero diru arazoak ditu. Gainera sekulako zorra daukaguta, ez da dirik sartzen. Eta hori da gure diru sarrera bakarra? Oraingoan enpresa itxi beharko dugu. Hau paixun. Eta kiroletan Miltzarro bira trail lasterketa maiatzaren 21 izango da. 2015an hasi zen egiten Araiako mendi lasterketa ospetsua. 2020an pandemiagatik ez zuten antolatu eta 2021an berreskuratu zuten. 2 modalitate eskaintzen dira, mendi ibilaldia eta lasterketa kategoria. Inskripzioen kuota 20 eurokoa da, mendizale federatuentzat eta 25 eurokoa federatuak ez direnentzat. Bestetik, estibalizko igoera izango da igande honetan. Lasterketaren 26. edizio izango da aurtengoa eta betiko lez 15,1 kilometrokoa. Aurten apirilaren 23an izango da proba goizeko 10:00 Armentiatik abiatuta Basko Navarro trenbide zaharraren bide berdetik joango da estibalizko saltotegira heldu arte. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara.
Besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte, asteburu on. Bi garraiolariak hiltzian goizaldera, ez? Bata goizeko orduetan, bestea goizeko 7:00. Eta ordu horietan lanean bazauden, atxeden hartzen egon beharrean, seguraski da, euren bezeroek, eura kontratatu zituzten enpresen presa edo presioaren ondorioz, ez? Eta, aspalditik ari gea salatzen sindikatuak, lan baldintza txarroiek ondorioa dituztela, ez? Eta kasu honetan bezala, aste honetan bezala, heriotza eragin dezaketela. Elikadura burujabetza. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. 218 milioi euro irabazi zituen. Eta 718 milioi euro irabazi zituen. Carrefourrek Palestinaren lurretatik espoliatutako produktuak saltzen ditu. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. Elikagaiek 4.000 kilometro inguru egiten dituzte. Frente al encarecimiento de la cesta, elikadura burujabetza. Iaz, Mercadonaren salmentak 11% igo ziren, eta 700. Abra elkarteak zenbait alegazio aurkeztu ditu eta sinadurak jasotzen ari da Change.org plataforma. Bestalde, Eusko Jaurlaritzak adierazi du ez duela helegiterik aurkeztuko eta Europar Batasunaren erabakiaren zain izango dela. Eusko Jaurlaritzak ez du helegiterik aurkeztuko Arabako mahastiak zormarka berriarekin estatuan merkaturatzeko baimena geldiarazten duen autoaren kontra. Autoak dioenez kontsumitzailean hazteko arrisku handia dago. Izan ere izendapen berria duen ardoa merkaturatzea baimentzean, bi ardo eskaintzen dira, bi zormarka desberdinekin, baina eremu geografiko berean. Jaurlaritzak dioenez ez du iritzirik emango eta Europar Batasunak zer erabakitzen duen zain izango da. Comentarios con respecto al fondo de este fallo judicial y, como he dicho antes, quedamos a la espera de lo que la Unión Europea decida al respecto. Sí, no vamos a presentar un recurso. Lakoak urrian baimendu zuen Arabako mahastiak izendapenarekin merkaturatzea estatuan. Baimena behin-behinekoa zen Europar Batasunak baimen ofiziala onartu arte. Handik gutxira Errioxako kontseiluak horren aurkako errekurtsoa jarri zuen, eta apirilaren 14an EAEko auzitegi nagusi